Etxe barruan bero bai baina, bakarrik hainbeste egun, konfinatuta ohartu gara, zer lagun onak ditugu. Musuko ere zain txarra, berara gure jarabe, eta txiklea dezakegu, miren konturatu gabe, ez negar egin, gu elkarrekin, ez negar egin, gu elkarrekin, hilabete etxean egonda, egunero jaten milka, konfinamendua bukatzean, kalera irten korrika. Etxean gaude ondo pasatzen, gauzean ez haserretu, familiarekin pozik jolastu, eta egon oso gertu. Familiarekin jolastea eta pelikulak ikustea, kontaminazioa gutxitu da, hori bai gure sustea. 40 aldia baino lehen, ez genekien bizitzen, baina hainbeste denborarekin, ikasi dugu egiten. Ez negar egin.